Kaixo, bideo honetan xake mate, xake eta itoa zer diren ikusi behar dugu. Orduan xakarekin hasiko gara, zer da xakea? Xakea da aurkariak erregea mehatxatzen duenean. Eta xakean erregea mehatxatuta dagoenean mehatxu hori saihestatu behar dugu. Ezin gara beste piezekin gertatzen ez den bezala, ezin dugu gure erregea jaten utzi. Orduan, xakea saihesteko 3 posibilitate daude. Bata da xake ematen duen pieza jatea, beste aukera bat da xake ematen duen pieza eta erregaren artean gure pieza bat jartzea, eta azkenik erregea mugitzea mehatxatuta ez dagoen lauki batera mugitzea. Orduan, ikusi dezagun lehenengo adibidea. Kasu honetan, dorreak mugitu da eta xake eman dio erregeari. Orduan, konprobatu dezagun. Dorre zuria jan aldute beltzek? Bai, ez ba? Alfilarekin, alfila jan dezakete. Barkatu, dorra jan dezakete. Bigarren aukera xake ematen duen eta erregaren artean pieza bat jartea zela esan dugu. Orduan, kasu honetan zaldia jar dezakegu, eta esan dugu azken aukera erregea mugitzea dela, ez ba? Kasu honetan erregea ezin da ona mugitu oraindik dorreak mehatxatzen duelako, baina alboan dituen edozein laukitara mugitu daiteke. Bale, kontuan izan behar dugu, xakea zaldiak ematen duenean, eta zaldiak piezen gainetik saltatzen duenez, ez dela egongo zaldia eta erregaren artean pieza bat jartzea. Orduan, zaldiak xake ematen duenean, aukera bi bakarrik ditugu. Hau da, xakea ematen duen zaldia jatea edo erregea mugitzea. Goazen beste adibide bat ikuste. Bueno, amaitzeko esango dugu orduan, kasu honetan aukera horrena dorrea jatea zela, ezta? Goazen beste adibide batera. Adibide honetan, alderantziz hasiko gara. Erregea mugitu daiteke? Ba ez, erregeak mugitu aldeen beste laukiak mehatxatuta daude erreginarengatik. Ez da posible ez da ere erregea eta erreginaren artean pieza bat jartea, baina bai da posible xake ematen duen pieza jatea, ez ba? Orduan, hau izango litzateke aukera bakarra, eta, bueno, kasu honetan, partida berdinketara eramaten duen jokaldia da. Bestalde, ikusten badugu posizio hau, desberdintasun bat dago, ez ba? Kasu honetan, erregina defendatua dago, beraz, errege beltzak ezin du erregina jan, eta lehen ikusi dugun moduan ezin du beste laukietara mugitu, ez da piezari jarri erregina eta erregaren artean. Orduan. Hau jakea da, jake ezin da saihestu, beraz, xake ematean bihurtzen da. Eta kasu honetan, zuriek irabazten dute. Hemen garrantzitsua den kontzeptu bat agertzen da, eta da, guk xakean ezin dugula erregea mehatxupean utzi. Horregatik, xake ematen digutenean, derrigorrezkoa dugu xake hori saihestea. Eta kasu honetan, erregina defendatua dagoenez, partida hemen bukatuko litzateke. Beltzek ezingo lukete erregina jan. Txikien artean ikusten dugu askotan, zuen artean ikusten dugu askotan, jaten duzuela erregina eta gero zuen aurkariak erregea jaten dizuela. Baina, bueno, jakin dezazuen izatez
partida hemen bukatuko litzatekeela, bale? Eta zer desberdintasun dago xake mate eta itoaren bitartean. Horretarako posizio hau jarriko dugu. Eta zurien txanda da. Orduan, esan dugu xake matea dela, gure errege arriskuan dagoenean, edo matxatutako lauki batean dagoenean, eta ezin duenean mehatxu hori saiestu, ez ba, hau da. Ezin dela mugitu ez mehatxatu gabe dagoen lauki batera, edo ezin duela jan xake ematen duen pieza edo mehatxatzen duen pieza. Eta itoa zer da? Ba, itoa da dagoen eta xake mataren moduan, baina desberdintasuna da dagoen laukian ez dagoela mehatxatuta. Orduan, imaginatu hemen zurien txanda dela. Eta erregina mugitzen dutela ona. Zer gertatzen da? Beltzek pieza bakarra dutenez, derrigortuta daude errega mugitzera, ez ba? Baina mugitu aldute G8 laukira? Ez ba, erregina dagoelako. Ez da lauki honetara eta ez da ere lauki honetara. Baina zer gertatzen da? Dagoen laukian ez dagoela mehatxatuta. Ba, orduan, kasu honetan, partida berdinketan amaitzen da, eta hori, eta jokalari bakoitzak puntu erdi eramaten du. Orduan, aurreko kasuan, ez da jokaldi ona erregina mugitzea, zek ez diogu uzten erregari mugitzen. Bestalde ikusi dezakegu, adibidez, errega mugitzen badut, naiz eta errege beltza ezin den gorantza igon, aurkiko dituela lauki bi honek mugitzeko. Esplikazio hau ikusita gero, joango gara klasean egin ditugun ariketak ikustera. Ariketa hauetan esan behar dugu xake mate edo itoa den. Hasiko gara lehen adibidearekin, eta hemen ikusten dugu erregea mehatxatuta dagoela dorrarengatik. Erregeak ezin du dorrea jan, dorrea erreginarengatik defendatua dagoelako. Ezin dugu beste dozein piezarekin ere dorrea jan. Orduan, aukera hori baztertu egin behar dugu. Bien artean, pieza bat jarta ere ez da posible kasu honetan, orduan, geratuko litzatekeen aukera bakarra, izango zen erregea mugitzea. Konproba dezagun. Erregea ezin da ona mugitu, ez ba, dorra dagoelako. Eta goiko hilara arabe ezin da igon, erregina dagoelako. Beraz, kasu honetan, erregea mehatxatuta dagoen laukian, eta ez duenez hiru aukeraetariko bat ere bere esku xakea saiesteko, xake matea da eta beltzek partida irabazten dute. Bigarren adibide honetan, xake eman digu alfilak, orduan, ez dugunez beste piezarik, alfila ezin dugu jan, ezin dugu erdian ezer jarri, beraz erregea mugitu aldugun konpratu beharko dugu. Orduan, erregea ezingo da mugitu alfilaren diagonalean, baina aukiko ditu beste zenbait lauki mugitu ahal izateko. Orduan, adibide hau, xake simple bada. Hurrengo adibidea. Gogoratu nahi baduzue, bideoa gelditu eta pentsatu apurtxo bat zuen kabuz, nire esplikazioarekin jarraitu aurretik. Hemen zer konprobatuko dugu, lehenengo ikusiko dugu poi guztiak
immobilizatuta daudela, ez ba? Peoi bat duten ez aurrekaldean, ezin dugu gure peoietako bat ere mugitu. Peoiak eta errega bakarri ditugunez, gure aukera bakarri izango da errega mugitzea. Orduan, joango gara konprobatzen, erregearen mugimendu posibleak zentzu diren eta ea posible diren. Errega ezin da gorantza joan, bai peoiak eta bai erreginak lauki hori mehatxatzen dutelako. Era berean, G3 laukia ere ez du posible, erregina dagoelako eta peoia dagoelako. Eta azkenik, bekoilarako laukiak ere ezin ditu erabili, erreginaren mugimendua dela eta. Baina zer gertatzen da? Dagoen lekuan seguru dagoela, ez ba? Ez dago mehatxatuta. Beraz, partida, naiz eta erregina bat gutxiago aukin, berdinketarekin amaituko litzateke. Goazen adibide honetara, peoi biak, ezin dira mugitu, beraz, erregea konprobatu behar dugu. Erregea ezin da mugitu jesuta bera. Zergatik? Dorrea dagoelako. Pentsatu genezake, H2ko peoia jaten, goian dagoen peoia, baina zer gertatzen da? Peoia defendatua dagoela erreginaren gatik. Beraz, xakeko arauen esaten dutenez, gure errega ezin dugunez, mehatxatuta dagoen lauki batean jarri, ez litzateke mugimendu legala izango peoia jatea. Baina zer gertatzen da, dagoen lekuan, seguru dagoela. Orduan, kasu honetan, beltzek, olako abantaila handi izan arren, partida enpatatu dute. Hemen, zuri duten pieza bakarra, erregea da. Konturatu zarete, dagoen lekuan ez dago mehatxatuta. Badu mugimendu posiblerik? Horra, zergatik jarri du gorrian, erregina dagoelako lauki guzti horiek kontrolatzen. Eta lauki hau no kontrolatzen du, berantza datorren peoi honek. Erreginak kontrolatzen du, erreginak, eta lauki hau erreginak eta peoiak. Beraz, kasu honetan ere, berdinketan amaituko litzateke partida. Bale, hemen dugu zaldiaren jakearen adibidea. Zaldia jake eman digu, orduan lehen esan dizuda moduan, zaldia xake ematen duenean, eta zaldiak edozein piezaren gainetik mugitzeko aukera duenez, ez da izaten posible zaldia eta erregaren artean pieza bat jartzea. Kasu honetan, zaldia urrun dago eta ezin dugu jan, orduan ikusi beharko genduke ze laukira mugitu algaren. Posible da lauki hau, adibidez? Bai. Barkatu. Hau ere bai. Posible estena da, hau. Hau ere, zaldia kontrolatzen duelako. Orduan esan dugu, lauki hau ez dela posible, baina guzti hauek bai dira. Orduan, adibide hau izango zen, xake simple bat. Goazen aurrerantza. Beste adibidean, non peoiak ez duten mugimendu posiblerik, konprobatu dezagun erregeak mugimendu posibleri duen. Dagoen lekuan salbu gaude. Beraz,
mugimendu posiblerik aukinezean, da partida enpate izango da. Hiru lauki hauek erregarengatik kontrolatua daude, beraz, ezin da mugitu. Orduan, aukera bakarra zein izango litzateke peoia jatea, baina zer gertatzen da? Peoia dagoela defendatu alfilangatik. Beraz, ezin dugu ezta ere peoia jan. Partida berdinketan bukatu da. Hurrengo posizio hau. Dorreak murrizten dio erregari hirugarren edo beheko ilararantza joaten. Peoiak ezin dira mugitu. Beraz, mugitzeko aukiko duken lauki bakarra gorantza izango zen, baina errege baltza kontrolatzen duenez, ez da mugimendu posiblea. Dagoen lekuan azalbo dago, beraz, beste berdinketa bat. Eta azkenik ikusiko dugu horren beste pieza dituen posizio hau. Bale, lehengo eta behin. Peoiak. Lehenengo peoia ezin zen mugitu, erregina dagoelako. Alfilak oztopatzen du. Kasu honetan, goiko peoiak. Bi peoia hauek ere ezin dute aurrerantza joan, beren aurrean peoi bat dutelako. Peoia hau zergatik ezin da mugitu, bere dorreak oztopatzen duelako, eta peoia hau ezin da mugitu, alfila dagoelako. Vale? Orain pieza konprobatuko ditugu. Alfila hau mugitu alda? Ez. Bere diagonalean oztopa dituelako, aldi batetik peoia, ezkerraldean duen peoia, eta eskumaldean duen zaldia. Berdina gertatzen zaio F bateko alfilari. Bi peoi ditu, bere mugimenduak oztopatzen. Zaldiaren kasua. Zaldiaren mugimendu hasi izango lirateken? E-bira mugitzea, F-irura edo H-irura. Hiru kasu horietan, bere piezaren badago, beraz, zaldi hau ere, edo zaldi honek ez du mugimendu posiblerik. Zer gertatzen da dorrearekin? Zaldia eta erregina dituenez, bere alboetan ezin da ez da mugitu. Eta erregina ezin da ere mugitu, peoiak eta dorre hau dela medio. Orduan geritzen zaizkigu konprobatzeko zaldia eta dorrea. Zaldia mugitu daiteke? Ezin dugu mugitu, zergatik? Zaldia mugitzean errege zuria erregina beltzaren mehatzupean uzten dugulako. Orduan, zaldi hori dago immobilizatu eta berdina gertatzen da dorre honekin. Dorre hau ezin dugu mugitzen badugu, gure erregea alfil beltzaren mehatzupean geratuko litzatekelako. Beraz, ikusi dugu erregeak diren beste pieza guztiak, gauza bategatik edo beste batengatik ezin direla mugitu. Orduan, geratzen zaigu erregari mugimenduak konprobatzea. F-bira etorri daiteke? Eskumarrantza joan daiteke? Ez. Peoia dela eta. Eta ezkerrerantza egin aldu pausoa? Ez da ere, alfila dagoelako. Baina zer gertatzen da? Dagoen lekuan, ez dagoela mehatzatuta, beraz,
ikusi zenbat pieza dauden tableroan, pieza ezberdinak, baina zurien txanda denez, eta zuriek ez dutenez arauen barruan mugimendu egiteko posible, hau da, ez dutenez posibilitaterik erregea mehatxatuta ez dagoen leku batera mugitzeko posibilitatea, partida berdinketan amaituko litzateke. Hau izan da xake mata eta itoa esplikatzeko bideoa. Dudari badeko zue, berriz begiratu aldituzue ariketak. Benga, agur bat.